Pausoka elkartea 12 familiek osatu zuten beraien umeen beharrak asegabe zeudela ikusten zutenak. Pixkanaka, ia 100 familia gaude, kalitatezko rehabilitazio integral bat nahian. Nere egoera da seme bat daukatela behar bereziekin, berezia 6 urte daramatzau eta lortu dugu hainbesteko denbora ez pasatzea, ez kirofanotan, ez medikutan, eta bizi kalitatea, eta bai berarena eta familiana, gure ustez ona izatea. Umeek jasotzen dute disiplina anitzetako terapiak era koordinatu batean eta integral batean. Daude fisioterapeutak, logopeda, terapia okupazionalak eta psikologoak. Bea ez da zutik mantentzen, baina zutik jartzen dute, ezurrentzako eta giharrentzako importantea dela. Logopedia ere bai erabiltzen dugu baino degluziorako, terapia okupazionala berarekin jolasten dute, kognitiboki kuriosidadia piztu ahal izateko, ez? Terapia horiek era koordinatu batean daudela. Benetan elkarlanen ari direla umeen helburuak eta umeen ongizatea lantzeko. Aimarrek zekan uretan ez zula disfrutatzen. Izutu itezan da beldurre zeon denbora guztian egia da hidroterapia honekin, urarekin gainditu duen erronka importantea izan da. Arlo publikoan ez dago behar honi erantzuten dion ekimenik. Ez da bakarrik gure umeak rehabilitazioa jasotzea era pribatu batean, baizik eta publikoki eskubide bezala guk terapia horiek lortzea. 2 urtetik behin Pausoka eguna antolatzen dugu. Etekin ekonomiko lortzeaz aparte, oso garrantzitsua da gure familiak gizarteratzea, osasun eta hezkuntza beharrez gain aisialdi eskubidea dute. Gizartea ez ditu aisialdiko ekintzak guztientzako prestatzen. Ez da egokitu behar diranak ez guztientzako izan behar dute. Eta ez da prepatuta hortako. Oso garrantzitsua da herrietan edo eskoletan mikroekintza horietan lantzea. Eskoletara joeten gera gure proiektua aurkeztea, unibertsitateko titulazio desberdinetan ere aurkezpenak egiten ditugu. Ez da bakarrik ume basartu, baliabideak eman eta listo, ez. Inguruko jendeak jakin behar du, nola lanin, ulertu behar du, maitatu behar du, besteak maitatzen ditugun bezala. Eskerrak pausoka dagola koordinatzeko eta sentsibilizazio hori egiteko. Aldugun heinean, bilatu zeintzu diren umearen beharrak. Ez dala arazo patologikoa daukazu, orduan pausokan zaude. Ez, behar bereziak, anitzak eta desberdinak dira eta hortarako gaude. Gure umeen integrazioa. Gizartean, herrian, eskoletan, kiroldegitik eskaintzen diren ekintzetan, gauza guztietan onartuak eta ondo egokituak egotea. Denbora guztian gabiltza gizarte mailan aldarrikatzen, inorrek ez duelako gure umeengan pentsatzen eta pausokan bai. Ez dugu ezer aldarrikatu behar badakigu behaiek gure umeengan pentsatzen dutela.